2000 espezie pelikula ikusi duzu. Bai. Estibaliz Urresola, zuzendariaren lanetik ze azpimarratuko zenuke? Nik azpimarratuko nuke gaia aukeratzea, hasiera-hasieratik, ez? Nire ustez oso garrantzitsua, berak, ez zuen inongo erlaziorik, ez? Printzipioz, ez? Transpertsonekin eta bar, eta berak erabaki zuen, gertatu zen zerbaitengatik, ez? Errealitate hau kontatu behar zela eta honi buruz hitz egin behar zela, eta nire ustez hori txalotzekoa da. Gidoiaren abia puntua oso okerrez baldimanago, aipatzen du gainera esti behin baina goiagotan, Ekail Ersundiren kasuan dago, ezta? Bai, hori izan zen pixka eta abia puntua, edo nolait metxa piztu zuen sua, ez? Eta hortik abiatuta, Albinak ondo esan duen moduan, ez? Estik askotan esan du, berak etzela aditua gaian, eta egin duen dokumentazio lan, egin dituen elkarrizketak, naizen elkartearekin egin duen, elkarlan edo konexio politori izan dela guztionen abia puntua, ez? Eta hori dena transmititzen da pelikulan, ez bakarrikan lan guzti hori, baizik eta gero emozioa. Ez azkenan horrek baldin badu arrazoi bat eta zergati bat, da gero azkenan pantailaren bidez emozioak transmititzean. Niretzako zineman, hainbat alor daude importanteak, baina emozioa da importanteena, eta 20.000 espezies da jaz pelikulako emozio guztiak nik uste pantaila zeharkatzen duela. Orduan, estik egin duen lana zoragarria da. Hor badukazue, gomendatzea izuet, zehatz-mehatz ezagutu nahi baldin baduzue egin duen lana, tabakaleran eman zuen hitzaldi bat, ordu eta erdikoa, pixkat esplikatuz pelikularen nondik norakoa, baina pixkat alderdi teknikotik, eta bideo hori doan daukazue sareetan, ikusteko ordu eta erdiko bideoa, orduan pixkat igual jau frikiagoentzat edo sakontasunean ezagutu nahi baldin bazuek, gomendatzea izuet ikusteaz, ezagutzen da pixkat pelikula osoaren planifikazioa era zoragarrian, orduan hortxe daukazuen nahi batzue ikusi. Ez diren lana ari gara azpimarratzen, Albina, larunbateko gala luze horren ondoren igandean atzo, berarekin egoteko aukera izan zenuen, aje gozoa izango zuen noski, ez da? Bai, imaginatu, gala bukatu zenean, gero beraik imaruten argazkiak eta jende agurtu eta den, eta gero ja festa pizkatxo bat, eta bai. Baina, hala ere, gurekin egon zen, eta berarekin hitz egin genuen, berari buruz, nola zegoen, nola bizitzen zuen gala, eta, zein zen orai espero zuena. Jakin nahi dugu, zer ikusiko dugu? Bai. Venga, ikusiko dugu, estik nola bizi zuen gala. Esti, mila esker gurekin izateagatik, eta zorionak, 15 nominazioengatik, eta 2 Goya hoiengatik. Zer moduz atzeko eguna? Oso polita izan zen, hasiera-hasieratik, bukaera arte, nik oso oroitzapen politarekin noa etxera, eta, zirraragarria, ez? Igual, ja lehenengo Goyarekin nengoen hain urduriz, diskurso erdia ahaztu nuen, eta nuen espero ja bigarrena, bigarren saian jatorrizko gidoian zeuden nire lankideak, ez? Euren lanekin iruditzen zitzaidan ere kriston maila zegoela, eta hori nuela espero batez, eta ze posa eta ze zirrara eta ze polita. Bai, ez, imaginatzen dut alako sariek, zure lana baloratzen dutela moduren batean, ez? Bai, eta gainera, hain zuzen biek, noski, baina gidoiaren sariak asko ez dakit nola esaten den, baina gozotu ninduen, ze oso gidoia azkenean da oso fase bakartia, ez? Eta tunel ilun askotatik zoaz, ez da euskazu bat ere nolako ziurtasunak, ondo zoazen erabaki hauek funtzionatuko ote duten, familia guzti hauen testigantzekin ere lanean nengoen, eta orduan sentitzen kriston ardura. Imaginatzen dut ere gaia komplexua dela, ez? Atza ipatu zenuen, ekaia ipatu zenuen, eta bere realitateari buruz egin zenuen pixka bat, eta hori izan zen pixkatxo bat inspiratu zintuena, ez? Gaia hau lantzeko. Bai, nik beti gogoratuko dut hori 2018 ura ekaik bere buruaz beste egin zuenean, nola izan zen gizarte osoarentzat esnatze prozesu bat, nola baitez. Berak utzi zuen gutun bat idatzita, esanez autu hori egiten zuela zuzen bere realitatea ikustarazteko, eta bere egoera entzauden beste ume eta gazten egoera ikustarazteko, eta uste dut tamalez lortu zuela, ez? Azkenean uste dute
pelikula atera dela momentu super egokian, ez? Azken aldi honetan asko hitz egin dugu transidentitatei buruz, translegeari buruz, transhaurtzaroei buruz. Orduan, ze beharrezkoa eta ze garrantzitsua izan den errealitate hauek ezagutzeko eta ulertzeko. Bai, nik beti esaten dut, igual pelikula hau estrenatu izan banu duela 7 urte, igual elukela izan duen harrera. Eztabaida egotea sanoa da ere, baina kontua da nola kudeatzen dugun hori, ez? Eta onartu denerako, benetan uste dut, izugarrizko lan soziala egon dela ehundura guztian, eta horrek guztiak eraman gaituela momentu batera non pelikula gizartea bazegoen nolabait prest pelikula jasotzeko. Mila esker Estiborekin izateagatik. Nik pertsonalki eskerrak eman nahi dizkizut, gai hau mahai gainean jartzeagatik, pelikula hau sortzeagatik, obra hau mundura ekartzeagatik, eta nahi duzunean, gonbidatuta zaude programara etortzera eta luzeago gauza guztiari buruz hitz egitera. Eskerrik asko. Eta niretzat ere plazerra hemen egotea. Mila esker. Bueno, beti bezain elegante eta beti bezain lasai, Esti? Bai, eta zegoen gainera super lanpetuta, ze bazituen imaginatu zenbat elkarrezketa, eta hala ere momentu bat hartu zuen gurekin egoteko, gurekin hitz egiteko, beraz hemendik eskerrak Estiri noski. Eta goia ukitu zenuen goiaren bat edo erakutsi zizun edo... Batez, bi super pisutxoak dira, super pisutxoak, oso handiak. Ez ezkien gustatu egia esan, baina oso pisutxoak, bai. Gaizkazu sekula ukitu duzu, hartu duzu goiarik? Ez, hartu ez, ukitu ez, gertu euki, ez esan dizuen nik alfombra gorrian beti iskinetan, bazterretan, eta sariekin ere nahiko urrun ibiltzen naiz normalean, baina estik esan duen gauza bat hor, gizartean prest zegoela, ez? Iruditzen zait baita ere, ez ziren pelikulei esker, edo estik bezalako pelikulei esker, egin dituen pelikulei esker, nik uste gizartea ere prestatzen laguntzen duela, ez? Horlako pelikulek begiak irikitzen dituzte, errealitateak aldatzen dituzte, orduan nik uste bi aldetako zerbait dela. Dudarik gabe. Elkarrelikatu egiten da. Hori da. Bai, aipatu den gatazka hortan ere, garrantzitsua den, hau ikustea eta honen bidez ezitzea ere, ez? Askotan gure diskurtsoa ez dago landuta, holako errealitateak ikusita, holako pelikulak ikusita, sortu dezake gure diskurtsoa. Albina, baina beste norbaitekin ere izan zinen? Bai, hemengo lagun batekin, duela gutxi hemen egon zen, eta Martxelorekin egon nintzen, berak ez zuen goia irabazi, baina, nominazioa bai, eta bertan egon zen, ere? Ikusiko dugu? Bai. Sartu bidea, karillo! Martxelo, mila esker gurekin izateagatik, imaginatzen dut oraindik ere bestondo emozionalarekin egongo zarela, ez atzoko egunetik? Bai, eta aje pixka batekin ere, bai. Imaginatzen dut zuretzat harrotasuna emango dizula, ez atzoko egunak, eta ikustea hori zuen pelikulak adibidez 15 nominazio izan zituela, eta bukaeran 3 goia ekarri zenituztela Euskal Herrira. Bai, horrela esan da, igual ematen du ez dela gehiegi, ez? 15 nominazio izan da, 3 eramatea, baina nik uste oso ondo dagoela. Eta gaina pelikulanek hona etorretik nik uste ja pelikula irabazle bat dela. Argi eta garbi. Ez bakarrik beste lekutan jaso ditun sarien gatik, baizik eta nola konektatu duen jendearekin, ez? Eta kalean getatu den gauza horrekin pelikula hau izan da oso berezia. Niretzako loteria da pelikulanten parte izatea, ez? Ere imaginatzen dut atzoko eguna ez, denak elkartzeko eta familiarekin egoteko eta ospatzeko zuen lana ere garrantzitsua dela. Mila esker, Martxelo. Zuei, plazer bat. Hori azpimarratu du berak, ez da, esan du, loteria da niretzat pelikulako parte izatea, ez da gaizka? Bai, eta lortu du gainera mundu guztiak ikustea pelikula. Gaur egun zoritxarrez, plataforma digitalen tsunami honekin, hainbeste eduki dago, ez dakigula zer aukeratu, baina pelikula honek eman du teklan, eman du gakoan, gaina, gogorazi, primeranen daukazuela ikusgai, doan, ze askotan, arpidetzek eta askotan sustatzen ditugu plataforma digitalen arpidetzak eta, baina mundu guztiak ezin ditu agian ordaindu, orduan, doainik daukazu ikusgai pelikula, despistaturen bat edo baldin badago. Orduan, pelikula honek gauza asko lortu ditu eta oso importanteak. Albina, 20.000 erle espezie pelikulak izugarrizko lantaldea dauka, bai pantalla aurrean, bai pantalla atzean, eta Estirekin batera buru belarri sortze prozesuan aritu zen beste lagun batekin izan zara, Lara Izagirrerekin, ez da? Garitza Filmseko ekoizlearekin, nola zegoen bera? Emozionatuta ere, ez, azkenan, pixka bat hitz egin genuen izan zen, sariak jasotzea garrantzitsua dela eta, beti ilusio ematen digu, ez, eta baloratzen dugu gure lana, baina ustez pelikula hau irabazlea da, nominazioetaz gain, gizartean da irabazlea, gizartean sortu denagatik eta gizartearen erantzunagatik irabazlea dela.
Ba, ikusiko dugu, Ikusiko dugu? egin duzun elkarrizketa? Venga, cariño, sartu azkeneko bideoa. Bueno, Lara, mila esker gurekin izateagatik. Imaginatzen dut oraindik ere atzokoarekin emozionatuta. Bai, ia ematen du egun bera dela gaur, ez? Estik esan zizunean ideia hau daukat, zuk espero zenuen hau dena. Ez, hasi ginen dena egiten oso... Ba, hori, ideia hau daukat. Hasiera baten egin behar zuen dokumental bat. Eta ekairen gertatu zenean, berak aldatu zuen ideia. Eta esan zuen, ez dut dokumentala egin nahi eta fikzio bat idatzi nahi dut. Eta hau izango da gaia. Eta esan genion baietz, baina lasai. Karo, asko hitz egiten dugu orai Goya sarien inguruan, baina bidaia hau duela asko hasi da, ez? Berlinen, Malagan, Katalunian, guztietan sarituak izan zarete. Bai, den hasi zen Berlinen duela urte bete. Gero egon dira sari asko maila internazionalean, batez ere edo bai pelikula honenaren sariak, aktoreak ere asko saritu dituzte eta ez diren lana. Hori bai gertatu da, adibidez Hong Kongen sari bat, Seattleen beste bat, egon dira... Bueno, orduan mundiala da, ja, ez? Bai, egon dira, ez dakit 30 sari baino gehiago, Lara, mila esker gurekin izateagatik, zorionak atzekoagatik, eta espero dugu pelikula hau bidaia luzea izatea, ez bakarrik sariekin, baizik eta gizartean, hori dela garrantzitsua. Bai. Ba, eskerrik asko zueri. Zuri maitia. Bai. Bueno, astelen polita, zalantzarik gabe, sari arteko astelena gaurkoak, oratuko dugu, Unai Iparragirre ITBko zuzendari nagusiak emandako datuak, 50 bat izendapen balima ziren, 32 edo ITBk lagunduak direla, eta, garrantzitsua da bideo hori martxan izatea, eta jarraitu ezala horrela. Aizu, eskerrik asko benetan bi horien izateagatik, bai Gaizka, bai Albina. Zuei, mila esker. Oso polita, eta mendik eskerrak eman edizkiot ere, Txabiri, gure kamarari, nirekin egon zara bertan, lantala. Opa, Txabi, urrengoan Oskarretan. Oie, bidali, edo elkarrekin, berak kritiko bezala, eta ni mamarratxa bezala. Gaizkaren ere sarrerarekin, eta horrela denok handik egingo diguzu ekuku. Eskerrik asko Gaizka, eta Zuei. Esker.